Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan gai ekonomikoak hizpide. Izan ere aurreko urtearen amaieran eta honen hasieran atzemandako moteltzearen arrastorik ez da izan martxoan Hego Euskal Herriko lan merkatuan. Are gehiago zenbaki osoetan hilabete ona izan da, enplegu asko sortu baita eta langabe kopurua asko jaitsi. SEPE Espainiako enplegu zerbitzuaren arabera hilabetearen amaieran 141.142 lagun zeuden lanik gabe, hegoaldean aurreko hilean baino 3.518 gutxiago. Martxoa hilabete gora beratsua izan ohi da langabeziari dagokionez, azken 3 urteetan gora egin du langabeziak hilabete horretan, baina jaitsierako urteak ere izan dira. Edonola ere 2005 urtera arte egin behar da atzera martxo batean hainbesteko jaitsiera ikusteko. Lurralde guztietan egin du bera langabeziak, baina batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala, iazko martxoarekin alderatuta 10.341 langabe gutxiago daude Hego Euskal Herrian. Lanpostu sorreari dagokionez, ez da zalantzarik martxoa hilabete ona izan ohi da, baina aurtengoaren parekorik ez da izan mende honetan behintzat. Espainiako Gizarte Segurantzaren Ministerioaren arabera, batez beste otsailean baino 8.735 kotizatzaile gehiago daude. Lan merkatuak hobera egin badu ere, ezin da gauza bera esan, genero arrakalari buruz. Martxoan langabe erregistatuen 48,18 ziren emakumeak, azken aldiko kopururien aurka agertu dira aste arte honetan Bilbon. Ondoren Mitxel Lakuntza idazkari nagusiak hartu du hitza plaza eliptikoan EAJaren aldeko botoarekin eta Euskal Herria Bilduren abstentzioarekin oso kritiko. Bere hitzetan erreforma honek ez ditu 2011ko murrizketak indargabetzen, mantendu egiten ditu eta pentsio baxuenen arazoak konpondu gabe jarraitzen du. Erreforma hau babestu dutenen arteko adostasuna. Gezurra eta manipulazioan. Gezurra murrizketak izkutatu dituztelako. Eta manipulazioa, Leirek azaldu duen bezala, gutxiengo pentsioak ez direlako igo esan duten bezala. Europako Komisioarekin adostutako erreforma da hau. Lan erreformarekin gertatu zen bezala. Antzera pentsio erreforma aipatuta, Euskal Herriko pentsioen mugimenduaren arabera errakitikoa da onartutako gutxieneko pentsioen igoera 1.080 eurora ez delako iristen eta hori da euren eskari nagusia. Atzoko egunean astelenarekin hiriburuetan eta beste udalerri batzuetan egiten dituzten asteroko elkarretaratzeetan, Espainiako gobernuak pentsioen sistema publikoa erreformatzeko onartutako 2/2023 errege lege dekretua baloratu du pentsioen kolektibo. Adierazi dutenez, euren ustez, lege dekretu horrek titulu handiegia du, hain eduki gutxirako. Izan ere, pentsioen ikuspegitik, errege dekretu horrek zenbait hobekuntza jasotzen dituen arren, pentsioen pentsioak eta eskubideak murrizten ari den erreforma prozesu baten parte da. Adierazi dutenez, 2011koa bezala indargabetu behar ziren erreformak dira, baina dekretu honetan betikotu egiten dira. Pentsionek beren oharrean ondorioztatu dute beraz, hau ez dela duela 5 urte, baino gehiagotik kaleetan eskatzen dabiltzan erreforma eta beraz berretsi dute borrokan jarraituko dutela oinarrizko aldarrikapenen taula defendatzen. Gutxieneko pentsioko 1.080 euro horiek erosteko ahalmena galtzeagatik urtean konpentsazio ordainsari bat alarguntza pentsioaren 100% eta 2011ko erreformako murrizketen indargabetzea legebiltzarreko izapidetan sar daitezen. Langile bat hilda Andosian pabilloi bateko teilatutik erorita. Andosiako industria pabilloi bateko teilatuan lanean zebilen langile bat hil egin zen atzo goizean, erori ostean Nafarroako larrialdi zerbitzuak, medikuak, polizia eta suhiltzaileak istripuaren lekura bertaratu ziren, baina ezin izan zuten langilearen bizitza salbatu. Oraindik ez dituzte istripuaren zergatiak argitu eta foruzaingoak ikerketa martxan jarri du kasua argitzeko.
Honekin lan gatazketara salto Gipuzkoako metalgintzan ordezkaritza duten 4 sindikatuek eta adegi patronalak atzo goizean izan zuten hitzarmena berritzeko 5. bilera. Beste behin akordiorik gabe bukatu zenan, bilkuran hizpide izan zituzten soldata igoerak, lan istripu eta gaixotasun profesionalentzako osagarriak edota lizentziak. 5. bileraren ostean 4 sindikatuak bat datoz zerarekin. Patronalak aurkeztutako proposamenak eta aldaketak ez dira nahikoak. Aitzitik iritzi dioten adegik proposamen orokorrago eta integralago bat aurkeztu beharko lukeela, langileen intereseko gai guztiak hizpide izango lituzkeena. Eztabaidatu beharreko gaien artean aipatu dituzte besteak beste lanaldien murrizketak eta aldi baterako ezintasunagatiko prestazioak. Horiek hala, datozen egunetan mobilizazioekin jarraituko dutela eta horiek indartu egingo dituztela adierazi dute sindikatuek. Bertan, patronalak soldaten inguruko proposamen berri bat ekarri du, zeinen bitartez KPI-a ez dan bermatzen. Gainera, bajak osagarritzeko formula bat ekarri du, initineri bajak kanpoan utzita. Eta honekin batera, lizentzien eguneratze bat proposatzen du, baina soilik arautze legal berrira egokitzeko. Guretzako gaur mai gainean duguna ez da inundik inora nahikoa, ez du langileon beharrei erantzuten eta horren aurrean soilik mobilizazioa eta batasun sindikala dugu tresna. Beraz, aurrera eta segi borrokan. Gipuzkoatik Nafarroara hezkuntza publikoko langileen aldarriak ozen aditu ziren atzo Nafarroa osoko kaleetan. LAB, Esteila, Sujete, ELA eta Komisiones Obrera sindikatuek deituta protesta egin zuten irakasleek exigitzeko ratioak jaitsi ditzatela, lankarga arindu diezaietela, soldata igo diezaietela eta behin-behinekotasuna murriztu dezatela. Leire Martinez lankidea dugu kameraren beste aldean Iruñatik gaiari heltzeko. Kaixo, Leire. Kaixo, egunon, Karol. Bai, kalitatezko hezkuntza publikoaren alde karrikara heldu ziren atzo 100 irakasle urteko 2. greba deialdea izan zen atzokoa, eta bertzeak bertze hezkuntzako etapa guztietan ratioak jaistea, langile guztiei karrera profesionala bermatzea, behin-behinekotasuna murriztea edo lan karga murriztea izan ziren haiek egin zituzten aldarriak. Iruñerrian bildu ziren goizeko 10etan auzoetan eta zutabetan igo ziren 11etan hezkuntza departamentuan biltzeko manifestazio txipi batean, eta gero 11 kaldera edo kale mozketa bat egin zuten Labriteko maldan, eta gero arratsaldean berriz ere manifestazioa izan zuten. Lortzen ari gara, gora irakaskuntza borrokan! Irakaskuntza borrokan! Orain arte ez dugu inolako ezer negoziatu, ez dira prest egon, baina gure iritzia da, oraindik garaiz gaudela, plantillak osatu gabe daudela, eta behintzat hurrengo legegintzaldiko agenda politikoan egon nahi dugu. Gastos militares para escuelas y hospitales! Eskatzen duguna da ratio jaitsiera lineala, eskatzen dugu ere erosalmenta berreskuratzea, eskatzen dugu interinitatea 8% errealera jaistea, eta gainkarga edo jaistea, irakasleok dugun gainkarga jaistea.
Gaizalatuta berriz, Nafarroan garela aprobetxatuta, jakina zen, baina atzo berretsi zuen data Maria Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak dekretua sinatuta. Maiatzaren 28an egingo dituzte parlamenturako hauteskundeak, udal hauteskundekin eta kontzejuetakoekin batera, azken horietara martxoaren 29an deitu zuten. Gainera, kanpainak 15 egun iraungo du, maiatzaren 12-tik 27aren gauerdira arte, Txibitek iragarri du gainera ekainaren 16an eratuko dela parlamentu berria. Gehiago dakigu, Leire. Bai, erranduzun gizan Txibite presidenteak Nafarroko parlamentuko hauteskundeak deitu ditu, eta ja parlamentua desegin da formalki. Nafarroko parlamentuko hautagaitzak aurkezteko hauteskunde aurrealdia irekiko da, eta deialdi dekretuak ordea ekartzen du berrikuntza bat, eta izango da legebiltzarra udalak eratua itzinetik eratuko dela. Eta beraz, alkatetza hautatzearekin gerta daitekena, ez du baldintzatuko legebiltzarreko maila. Historikoki udal foru hauteskunden landa udalen eraketaren ondorengo lehendabiziko aste azkenean eratu ohi delako beti Nafarroan, eta horrela eratzen da parlamentuko maila. Eta Maria Txibite lehendakariaren eskutik beraz gertatu da gauza historiko hau, eta hauteskundetara deitzeko dekretuaren urrenkera hori zangoz aldatu du. Acabo de firmar el decreto de convocatoria de elecciones al Parlamento de Navarra y conforme señala el texto del decreto, se convocan elecciones al Parlamento de Navarra el próximo día 28 de mayo. La campaña electoral de 15 días de duración comenzará a las 0 horas del día 12 de mayo y finalizará a las 0 horas del día 27 de mayo. La sesión constitutiva del nuevo Parlamento tendrá lugar el 16 de junio del 2023 a las 11 horas. Y una vez que se publique mañana en el boletín oficial, entrará en vigor y de manera oficial daremos comienzo a el tiempo electoral. Ondo da, Leire, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mi eskerra jo. Hauteskundak aipatu ditugula, gaur estatuko aldizkari ofizialean udal hauteskundetarako eta batzar nagusietarako deialdia argitaratuta zabalik da posta bidezko botoa eskatzeko epea. Horrek markatzen du hauteskunde egutegian maiatzaren 28an amaituko den atzera kontaketaren hasieran herritarrek botoa hautestontzietan jarriko duten egunean. Zehazki Hego Euskal Herrian eta Espainian bizi diren pertsonek apirilaren 4tik 18 bitartean eskatu ahal izango duten botoa postaz ematea eta dokumentazioa jaso ondoren, maiatzaren 8ko 24 bidali ahal izango dute boto papera. Hauteskundeak baino lehen ordea, bada hitzordu politiko garrantzitsurik gurean. Aberri eguna igande honetan ospatuko da hain zuzen ere Aberri eguna bera, baina aurretik ere izango dira ekimenak. Ekitaldi ezberdinak iragarri dira asteburu honetan Euskal Herrian bateratuak, Bagira eta Euskal Herria batera ekimenak egingo dituztenak, eta bakarkakoak, alderdi zein eragileek deitutakoak, Euskal Herriaren naziotasuna eta hiritarren eskubideak aldarrikatzeko unea izango da, eta horretarako hainbat ekitaldi izango dira aipatu bezala. Horietako bat Euskal Herria Bilduk Iruñean egingo duena, hain justu. Bakartxo Ruiz Euskal Herria Bilduko bozeramailea dugu kameraren beste aldean. Arratsaldeon, Bakartxo. Arratsaldeon, zemoz. Tira, hasteko aipatu dugunez, igande honetan jai giroa eta aldarrikapena uztartzeko asmoa duzue Iruñean, nola egingo duzue hori?
Ilusio handiz, antolatu dugun aberreguna izango da, berriro ere Iruñan, horrek daukan karga simbolikoarekin, Euskal Herriaren bihotzean izango baita, eta, esan bezala, jaia eta aldarrikapena, optimismoz etorkizunari begiratzeko parada izango dugu, aldarriak ahaztu gabe, manifestazioa izango dugu lehenik eta behin 12 golemetatik, eta jarraian, ekitaldi politikoa, nola ez, Laura Aznal gure Nafarroko hautagaiarekin eta Arnaldo Otegirekin, eta gero kale animazioa, umeen txokoa ere izanen da, arratsaldeko 4:00 aurrera, kontzertuak Iruñeko bihotzean ere Gaztelu plazan, 4 orduz Trikitis, La Furia, Arkada Sozial, eta iaz Iruñean egon zen jende guztia gogoratuko duenez Aldezarrean izugarrizko giroa. Hori da, antolatu dugun egitaraua, baina horretarako, jendea behar da, disfrutatzeko gogoz, aldarriak kaleratzeko eta bozgorailu hori izateko, demokrazia, burujabetza eta herri gisa daukagun kontzientzia berresteko asmoz, baina beti ere disfrutatuz, herri hau borrokatu eta aldi berean disfrutatu behar dugulako. Egitarau oparoa beraz, iragan astean aurkeztu zenutena, beraz dena prest izango duzu eta esan duzu horrez, beharrezkoa badela jendea, ez? Zer nolako erantzuna espero duzue? Itzela, iaz izugarrizko giroa izan genuen, oso jendetsua izan zen, eta aurten ere, autobus asko antolatuta daude Euskal Herriaren luze zabalean, eta iazko markak hausten ari dira, beraz, jende asko espero dugu Iruñan, Nafarrok langa altua jarriko dugu, baina Euskal Herriko txoko guztietatik erantzun handia espero dugu. Era berean, Euskal Herritik kanpotik ere etorriko dira hainbat lagun, hainbat gonbidatu, tartean Sinfeineko eledun nagusia, eta giro polita espero dugu, eta egun zoragarria izango da, euririk ez, temperatura bikaina, beraz, erantzun polita izango da, seguru. Nazioarteko ordezkaritza aipatu duzu, eta horrekin lotuta ez, besteak beste programaren aurkezpenan azaldu zenutenez, aberri egunaren ospakizuna Euskal Herrian ezagutzen dugun bezala, Irlandatik ekarri zen duela ia mende bat, aurten 25 urte beteitu gainera Irlanda iparraldean ostiral santuko akordioak sinatu zirenetik, eta horri ere erreparatu gura izan diozue orduan. Nik uste Irlandaren bake prozesua eta momentu honetan bereziki orain dela 25 urtetik ona sortu diren baldintza politikoak ere oso kontuan hartzekoak direla. Sinfeineko bozeramale nagusi bat izango dugu, Declan Kearney, parte hartuko du gainera ekitaldi politikoan, eta guretzat importantea da, hain zuzen, Sinn Fein gaur egun lehenengo indar politikoa delako Ipar eta Hego Irlandan. Eta momentu honetan, Irlandaren berbateratze hori, batasun hori, gero eta gertuago ikusten den horretan, iruditzen zaigu, Irlandari erreparatzea eta lako mailako eledun bat gurekin izateak, badaukala bere garrantzia eta simbolismoz betetako ekitaldi honetan, hori ere mai gainean egotea, ezta? Eta iaz duela 5 urte, Amaiurren gertatutakoa gogoratu zenuten aberri egunean, aurtengoan berriz maite dugun herria lelopean demokrazia eta burujabetzaren ikurrak astindu gura dituzue, hauteskundeen atarian kokatuta, zein da modu honetan zabaldu gura duzuen mezua? Aipatzen duzun bezala, iaz justu 5 urte betetzen ziren Amaiurren bataila horretatik, eta aurten ere, beste modu batean, baina azkenean herri izateak eta Euskal Herritar izateak eta gure herriak zailtasun mendez mende egin duen borroka horretan, bere biziraupenaren alde egin duen borroka horretan ere, zentratu nahi dugu, ezta? Azken batean gure kontzientzia nazionala, gure herria, gure kultura, gure hizkuntza gaur daño bizirik heldu baldin badira, hori da, belaunaldiz belaunaldi, Euskal Herritar askok egunero eraiki dutelako Euskal Herria, dena kontra izan da ere. Eta hori da maite dugun herria. Gure komunitatea eta gure herria gai izan da
konsientzia hori bizirik mantentzeko garai zailenetan ere, eta egungo Euskal Herriak hori bera egingo du aurrerantzean, horreta ez daukagu zalantzarik. Eta horregatik ere, optimismo horrekin atzera begira, baina bereziki egungo Euskal Herriari begira eta batez ere etorkizunari begira, burujabe izateko bide horretan eta behar ditugun tresnak eta gure erabaki propioak hartzeko behar dugun burujabetza hori irabazi egingo dugu. Baina horretarako konsientzia nazional eta herri konsientzia hori bizirik behar dugu. Beraz, aipatu dituzun guzti hauek aintzat hartuta Bakartxo krisi anizkoitzen agertokian bizi garen honetan gainera zer nolako garrantzia izango du apirilaren 9 Iruñean izateak? Aipatze duzun bezala, krisi anizkoitz hauetan, krisi ekologikoa, krisi klimatikoa, krisi sozial eta ekonomiko importantean murgilduta gaude, eta gurea bezalako herrientzat ez da erresa halako erronkei aurre egitea, azken batean herri txikia garelako, herri zatitua garelako, 3 administrazio diferentetan, eta erabakiak beste batzuk hartzen dituztelako gure ordez. Eta horregatik metatu egin behar ditugu indarrak, metatu egin behar ditugu konpromiso eta energia kolektiboie guztiak. Eta berri eguna ere, horretarako eguna da, zalantzari gabe. Beraz, erronka horietaz oso konstiente da Euskal Herria Bildu, oso konstiente gara, eta daukagun errezeta, batez ere kontestu globalizatu honetan, eta Europan ikusten ari garen, eta mundu osoan ikusten ari garen autoritarismoaren eta demokraziaren arteko lehia horretan, demokrazia aldarrikatzea, burujabetza aldarrikatzea, eta bereziki, herri honetan daukagun konpromiso eta energia kolektibo hori irudikatzeko eta kalera ateratzeko eguna izango da berreguna. Hori da gure asmoa behintzat. Bada horrela herritarrei deia eginda, hemen utzi behar dugu konexioa Bakartxoari, jarraituko dugu igandekoa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mi esker zuei eta Iruñera etortzeko deia, soberanista, bertzale, euskaltzale eta independentista guztiei. Hurrengora arte Bakartxo. Eta esan bezala Euskal Herria Bildurena ez da asteburu honetarakoa berri egunaren bueltan deitu den ekimen bakarra adi jarraian bestelako deialdiei. Egun simbolikoek sortzen dute noski lotura emozional bat eta lotura emozional horrek orubea jartzen du ere etorkizunean ere herri izaten jarraitzeko. Patria dens libera ezbate eta euskaraz aberriaren askatasunaren alde. Autobusak jarriko ditugu Iruñeko mobilizazioan parte hartu ahal izateko eta bertan dagoen egitarau zabalean ere parte hartuko dugu mobilizazio, bai arratsalde partera antolatu den eskaintza anitzera. Bat kontzertu izan dira, bazkari, errikoiak, kantu afari, kontzertuak noski eta aldarrikatzeko momentua izanen da ere antolatzen baitugu igande goizean 11etan manifa bat, joanen dena itsasuko agirat, momentzeko egin den ibilbidea azken 20 urteetan eta proiektatzeko etorkizunera.
Bestaldetik, memoria historikoarekin lotuta Egiarizor Fundazioak salatu duenez, Espainiako Gobernuko Defentsa Ministro Margarita Roblesek eta Barne Ministro Fernando Grande Marlaskak Mikel Zabaltzaren kasuari lotutako Guardia Zibil bat maiaz igotzea bultzatu dute. Maiaz igo dutena Arturo Espejo Guardia Zibilaren teniente generala da eta Guardia Zibileko sostengu agintaritzako burua ere izango da. Berez, joan den urtean izendatu zuten, baina joan den astean jakin zen maila igoeraren berri. Espainiako Kongresuan egin zuen agerraldi baten ondorioz kritiko mintzatu da Egiarizor eta erabaki hori jokamolde baten seinale dela esan du. Honek, beraien biktimak humilatu, iraindu eta birbiktimasitu egiten ditu. Alderdi sinatzaileok helarazi nahi diegu estatuaren biktimei gure babesa eta aitortza eta erreparaziorako dituzten eskubideei gure errespetua. Mikel Zabaltza Garate, 12/2016 legearen bidez, Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartelean atxilotuta zegoela sufritutako torturengatik, bizitzeko eskubidearen urraketaren biktima izan zela aitortu zen ofizialki. 2022ko ekaineko brebetako frogen harira, irakasle multzo handi batek sehaskaren deiari erantzunez desobedientzia egin zuen azterketako osorik euskaraz ezin zirela egin, salatzeko zuzenketak egitari errefusatu zioten irakasleek. Horren ondotik Hezkuntza Akademiak egun bakoitzeko soldataren 30% kenduko ziela jakinarazi zien, sehaskan lan egiten duten irakasleek helegitea ezarri bazuten ere horren aurrean, berriki isun hori esten zuela jakinarazi die Bordeleko hezkuntza errektoretzak. Albistea paradoxikoki Hezkuntza Ministerioak brebet azterketa euskaraz osorik egin ahal izateko harturiko erabakia ezagutarazi eta egun gutxira heldu da. Edonola ere, azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko eta era berean irakaslei errektoretzak ezarritako isuna salatzeko elkarretaratzea deitu du asteazken honetarako sehaskak Baionako Areta auzoan kokaturik dagoen hezkuntza ikuskaritzaren egoitzaren aurrean eman du hitzordua arratsaldeko ordu bietan. Irakasle guztiei deia zuzendu die sehaskak zigorra jaso duten lankideekin bat eginez elkartasun ekimenera bertaratu daitezen. Era berean azterketa guztiak euskaraz egitea eskubidea dela aldarrikatzeko apirilaren 22ko Euskalgintzak Baionan deituriko manifestazioara joateko deia berretsi du ere. Aldiz, Eusko Jaurlaritzak eta Euskararen erakunde publikoak funts komun bat eratuko dute Ipar Euskal Herriko eragileen jarduerak diruz laguntzeko atzo adierazi zutenez €1.930.000 eurokoa izango da funtsa. Diru gehiena Euskararen erakundeak jarriko du eta Jaurlaritzak €400.000 euroko ekarpena egingo du. Funts hori aurten eratzeko asmoa adierazi zuten atzo bi erakundeek eta udan emango dute diru laguntza horien onuradunen berri. Bestaldetik, azken asteotan argitaratutako inkesta soziolinguistikoaren emaitzak aztertu ditu Euskalgintzaren Kontseiluak. Nabarmendu du positiboa dela euskararen ezagutzak gora egin izana, baina hainbat arazo ere plazaratu dituela azaldu du. Besteak beste, euskararen erabilera ezagutza adinakoa izateko zailtasuna, Ipar Euskal Herrian eta Nafarroako eremu batzuetan ezagutza hedatzeko ezintasuna eta hizkuntza politika
egokien faltak euskararen kontrako jarrerak indartu izana zenbait gunetan. Hala horiei aurre egiteko hizkuntza politiketan jauzi handi bat egiteko premia dagoela adierazi du Kontseiluak. Kontseiluak adierazi du berean hizkuntza politika horrek sendoa izan behar duela eta bi ardatz nagusi izan beharko lituzkela. Batetik euskararen ezagutza unibertsalizatzea bultzatu beharko luke, herritar guztiek euskaraz aritzeko gaitasun egokia izan dezaten. Bestetik euskaraz eroso aritzeko eremuak sortu beharko lituzke, hala nahi duen orok ez dezan izan euskara erabiltzeko inolako eragozpenik. Azaldu duten bide hori egiteko tresna Kontseiluak bultzatutako batuz aldatu egitasmoa izan daitekela. Eta euskara izpide dugula Nafarroara goaz orain bueltan, izan ere Unai Irigarai soziologia graduko ikasle ohi, eta gazte euskaltzalen sareko kidearekin eta Irati Ruizte Azua erizaintza ikasle, eta Nupeko euskara taldeko kidearekin izan ziren orain gutxi Iruñako erredakzioko lagunak. Nafarroako Unibertsitate Publikoan euskarak duen presentzia eskasari buruz mintzatu zaizkigu biak adi. Bueno, ni Irati Ruizte Azua naz, Nupeko euskara taldeko partaide eta erizaintzako fakultatean ikasten dut eta laugarren mailan nabil. Eta ni Unai Irigarai naiz, soziologiako ikasketak egin dituen hemen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta orain gazte euskaltzaleon sarean banabil partaide moduan. Bai, martxoaren 23an, bai Hego Euskal Herriko hiriburuetan lau mobilizazio egin genituen, gazte euskaltzaleon sareak, kampus desberdinetako euskara taldeek eta ikaseria martxanek deitua, pixka bat ikusten genuelako beharra hezkuntza euskaraz izatearen aldarria berriro kalera ateratzeko eta aurrera pausoak eman behar direlako hezkuntza euskalduntzeko. Bertan aldarrikatzen genuzen puntu batzuk adibidez, unibertsitateko giro ezberdinak euskalduntzie izango zen, adibidez kafetegian euskerazko arreta aukiteko aukera, liburutegian euskerazko arreta aukiteko aukera, beste puntu bat euskerazko kalitatezko irakasleak aukiti, hau da, asignatura batzuk badauz euskeraz emoten dienak, baina bertako materiala eta irakasleak ez diegai euskera hon baten emoteko. Bai, eta pixka bat orokorrean euskaraz ikasteko dugun eskubide hori bermatzea, ez? Bai unibertsitateetan eta bai bertzelako eremuetan, lanbide heziketan eta institutuetan, ez? Hemen justo unibertsitateko kasuan ikusten genuen, edo ikusten dugu, ez, zailtasunak daudela karrerak euskaraz ikasteko, oso kredito gutxi daude euskaraz gaur egun eta magisteritza da euskaraz ikasi daitekeen karrera bakarra. Bai, adibidez nire kasuan, erizaintzan, lehenengo kuatria bakarrik ikasi aldugu euskeraz, ni sartu nintzen nien 3 asignatura bakarrik eusen eta oin 5 dauz, aurrera pausu txiki bat eman dugu, baina lehenengo 4etik aurrera, gero ja ezin izan dugu asignatura bat bezein euskeraz, praktika danak erderaz, eta orduen paziente askok euskeraz dakizie, baina ni naiz eta nire aman hizkuntza euskera izen, enaz gai kalitatezko arreta bat euskeraz emoteko, nik ez dakita medikuntza eta erizaintzako hitz teknikoak euskeraz. Ez zelako erakutsi. Orduen, kalitatezko osasun arreta bat emateko beharrezkoa da gure heziketa bai euskalduna izatea. Bai, eta ikusten dugu ere Nupen adibidez, urtetik urtera euskaldunon ikase kopuruak aurrera egiten duela, ez? Orain dela 10 urtetik ona kriston garapena eman da, gaur egun 130 euskalduna gara, euskaraz ikasi eta hitz egiteko gai gara, eta 158, hau da, ikasleen erdia, gutxi gora bera, euskaldun hartzaileak. Hortaz ikusten dugu, nola, euskaldunon kopuruak aurrera egin duen arren, eskaintza aldetik, ikasketa eskaintzen aldetik ez den horrelako garapenik
eman, eta iratik erranduen bezala, ez? Badaude karrera batzuetan oso aurrerapauso gutxi eman direla, eta badaude karrera batzuetan gainera atzerapausoak eman direla, ez? Euskara taldean ibili garenean ikusi dugu nola kexak iritsi diren karreraren batean edo kredituak murriztu dituztelako. Eta hori gertatzen da, badugulako Euskara plan bat, 2021 arte izan genuen, eta Euskara taldean ibili ginenean horren inguruko balorazio bat ikusi genuen, eta ikusi genuen nola alde batetik helburuak ez ziren bete, eta bertalde batetik plan horrek ez duela gaitasuna benetako aldaketa batzuk emateko. 2021-2024 bitarterako plan berri bat martxan jarri da, eta arazo berdinak ikusten ditugu. Inork ez du bere burua behartuko plan hori betetzera, azkenean ere hemen unibertsitatean helburu ekonomikoak daudelako, edo aldagai ekonomiaren aldagaiak asko inportatu delako, eta ikusten dugu nola lehentasuna ematen diote gaztelaniaren edo ingeleraren garapenari euskarari baino, eta plan horretan nahiko adierazgarria da nola osasun zientzietako fakultatean non ikasleen 150 baino gehiago euskalduna den, euskaraz ikasteko prest dagoen, nola oso aurrerapauso txikiak emanen diren erizaintzan, psikologian, ikusten dugu hemendik eta 2024ra medikuntzan 0 kreditu izanen ditugula euskaraz, eta eskatzen duguna da pixka bat benetako aldaketak emateko egitura baten behar dugula, ez? Euskarazko errektoratutza orde bat gutxienez, bertzelako gaiek daukaten bezala, ez? Internazionaleko jendeak bizerrektoratutza bat dauka, ikasketa guzti horiek planifikatzeko eta arautzeko, eta ikusten dugu nola euskarak ez duen, eta euskaldunak hemen gara erena baino gehiago, kasi. Orduan, beharrezkoa da hori nolabait arautzea eta benetako plan eta aurrerapauso batzuk garatzea. Adibidez, psikologian eta medikuntzan aurten izango da psikologian lehenengo promozioa, eta medikuntza bai oindara 4 urte hasi izan lehenengo aldiz karrera moduen. Eta ez batean ez bestien ez da asignatura bat euskeraz egiteko aukera. Horregatik eskatzen dugu euskal errektore ordetza bat, botere minimo bat aukiteko euskararen bultzaderarako. Nafarroko Unibertsitate Publikoak 34-35 urte inguru ditu lehenengo karrerak eta lehenengo promozioak hasi zirenetik, eta jada Nafarroan Zaragozako Unibertsitateko fakultate batzuk zeuden eta hor ikasten zen, eta horietako bat magisteritza euskaraz zen. Hortaz, 34 urte hauetan ikusten dugu nola ez den osotasunean gradu bakar bat ere euskaraz paratu, zeren badagoena magisteritzarena aurretik jada zegoen. Orduan beti erraten duguna, euskarak unibertsitatean aurrera egin baldin badu, izan da, egon delako euskara taldea urte guzti hauetan aldarriz kampusa betetzen, ikaseria mugitzen, eta aurrerapauso txiki batzuk iratik lehen aipatu dituenak lortu dituelako, ez? Erizaintzan 2 asignatura gehiago, oso ez daukate esangura hauniz, baina beti balioan jarri behar ditugu ematen diren aurrerapauso horiek, eta ere aitortu behar da unibertsitatean badagoela irakasle euskaldun haunitz ere lan egiten dutela eta borroka egiten dutela haien hizkuntzan irakasteko. Eta nik uste dut bi aldagai horiek ezinbertzekoak izan direla urte hauetan eman diren aurrerapausoak kontuan izateko. Hori da guk eskatzen dugun beste gauza bat, euskerazko kalitatezko gradu bat izeteko osotasunien uste dugu izen bidala euskeraz. Naiz eta ikusten dugun aurrerapauso txikiak emonez lortuko dugula hori, oin dekogun, momentu honetan dekogun euskerako ikasgaiak ez tozkue balio. Irakasli hori batzutan ez dakizielako euskeraz, naiz eta euskerazko asignatura bat izen, edo materiala ez dagoelako euskeraz, edo lehenengo urtean emoten dugulako asignatura bat euskeraz eta hurrengo urteako jarraipena dalako gazteleraz. Azkenien guretzako bai da lan bikoitza, ze traduzidu inbidogu euskerazko material hori gaztelerara, baina adibidez erizaintza euskeraz ikasi dugunok jakin dugu horingo dugula, baina egon gara prestore iteko gure hizkuntzan ikasteko.
Orduen, apurka olako aurrerapausoak emoten badoguz, espero dugu egunen baten lortzie gradu guztia euskeraz izetien. Naiz eta bidie, ez izen bape komoduen. Bai, eta hor agerian gelditzen da euskarak unibertsitatean bizi duen egoera prekarioa, ez? Ez dagoelako plan zurrun bat, ez da egiturarik euskararen eskaintza modu argi eta ordenatu batean garatuko duena, ez? Orain dela urte batzuk hemengo hizkuntza plangintzako arduradunak modu ironiko batean aipatzen zuen euskara azten zela nupen perretxikoaren formularekin. Non irakasle euskaldun bat agertzen baldin bazen, euskarazko kredituak ematen zizkioten. Naiz eta irakasle horrek euskarazko perfilik ez izan, ez? Orduan, gu formula horren oso kontra gaude. Azkenean, irakasle horrek alde egiten zuenean, kreditu horiek gaztelerara bihurtzen zirelako. Orduan, horren aurrean, eta segurazki unibertsitateak dituen euskararen aldeko hitz polit guzti horien gainetik behar duguna da politika erreal bat euskararen gaia landuko duena eta euskarazko estrategia oso bat garatuko duena. Bai, adibidez, irakasleak bai, eurei estotzen emoten errestasunik euskeraz emoteko asignaturak. Hau da, eurak izen bidie, erderazko materiala ja hor dagoena euskerara itzultzen da bienak. Orduen, eurei bai, suposatzen dut zuie lan ekstra bat inok ordaintzen estotzena, eta azkenien nahi edo ez, irakasle bat horrek asko suposatzen dutza eta kantza egiten dutza, eta igual esteko indarrik hori egiteko, ez? Naiz eta euskalduna izan eta euskeraz klaseak emoteko nahi auki, baina hori, azkenien denpora asko suposatzen dut hori inok ordainduko ez dutzen denpora bat. Eta gero bada beste kontu bat ere, agian haunitzetan ez dugula erraten, baina ez balin badago hemen euskarazko eskaintzik zer gertatzen da, ikasle euskaldun haunitzek erabakitzen dutela haien ikasketak bertzelako unibertsitate batzuetan egita batez ere EHUn, euskarazko eskaintza bermatuagoa dagoelako, naiz eta 100% ez egon, gutxienez bai badagoela aukera gehiago. Eta unibertsitate honetan, haunitzetan, ateratzen dira egunkarian, prentsan eta erraten, nupek lortzen duela kanpoko ikasle haunitz ona etortzea eta hemen gelditzea ikasten eta gero lan egiten. Eta horren aurrean guk erraten dugula positiboa dela kanpoko jendea ona ikastera etortzea, baina arazo larri bat daukagula hemengo ikasleek haien ikasketak hemen garatu ezen baldin badituzte, kanpora joan behar dutelako euskaraz ikasi ahal izateko, inondik inora ere ezin dugula horren horazarre egin. Izan ere euskarak ez du tokirik Nafarroako Unibertsitate Publikoan gradu bakarra ikas daiteke osotasunean euskaraz. Magisteritza ondo azaldu dutenez entzun jarraian gaiari nola iristen dioten nupeko ikasleek. Nik ingenieritza biomedikoa. Zuzenbidea. Ingenieritza informatikoa da. Aurrezkuntza. Ingenieritza telekomunikazioetan. Ni baita ere ikasten dugu berdina. Orain ikasten dut masterra ingenieritza industrialan, baina lehen egin nuen ingenieritza berriztagarria QPUen. Datuen zientzia. Erderaz, dena erderaz. Ez da aukerarik euskaraz ikasteko, beraz, gazteleraz. Ingelesez. Suposatzen da ingelesez, baina baditugu 4-5 gazteleraz. Ez, aurdenez, bakarrik lehenengo urtean biologia izan nuen. Bakarrik. Erderaz egiten dut eta ingelesez ere. Ez daude iaiarik euskaraz ikasgaiak eta orduan erderaz egiten ditut. Ni banago ja 4. kurtsoan eta lehenengo kurtsoan banituela euskaraz ikasgaiak, baina orain ja ez. Bakarrik lehenengo kurtsoan. Ni baita berdina. Bakarrik, gure karreran bakarrik daude euskaraz lehenengo mailan ikasgai batzuk. Euskaraz, gara gradu bakarra euskaraz egiten duena ikasgai guztiak. Eta baduzu ikasgairen bat euskeraz?
badaukagu, baina ni pertsonalki ez dut hartu. Gero, ordutegia txarragoa delako eta gainera, beste kurtsoetan agian ez daukazu euskera hartzeko aukerarik. Eta orduan, ikasgai bat edo arlo bat euskera hartzea, gero berriz gaztelera hartzeko txarragoa delako. Nire ustez, baina bueno. Nire bizitza, nik euskaraz, nire aitak euskaraz hitz egiten du, nire amak ez, baina institutoa euskaraz bi urdanara joan nintzen, eta hori, gero kalean ez dugu hitz egiten, kulturarik ez dagolako, baina hori. Euskaraz, dena euskaraz, bai. Lehenengo Berriozarren, DBH arte, eta gero batxilergoa Iturraman. Ni baita. A tope, Dut, orain lehen baino gehiago dagoela, baina oraindik ez gehien bat ingenieritzan esan dudan bezala lehenengo kurtsoan bai baduzula eskaintza, baina bakarrik lehenengo kurtsoan da, gero bigarren kurtsoan ja gehienak gazteleraz dira eta hirugarrenean ja uste dut ez dagoela ia euskaraz, eta orduan pentsatzen duzu zertarako egin behar dut euskaraz lehenengo mailan, gero hirugarrenean edo laugarrenean eskaintza ez badago. Así que, sorry. Oso gutxi dagoela uste dut. Gutxienez ingenieritzetan, igual magisteritzen eta horrela gehiago. Baina ingenieritzetan oso gutxi. Eskasa, ez dago aukerarik euskaraz ikasteko, beraz, normala da gero ere hemengo jendeak, Nafarroko jendea joatea hori, era ikastera, UPV-ra azken finean. Hobeto egin zezaketela. Gure kasuan zuzenbidean txarra dela uste dut. Beste arloetan agian magisteritzan hobeagoa, baina orokorrez agian 6 ikasgai ditugu edo horrela txarra esango nuke. Uste dut beharrezkoa dela ikasgai gehiago euskaraz egitea, eta baita ere gradu gehiagoetan. Gure titulazioan euskara gutxi dago, baina adibidez magisteritzan edo horrela pixkat gehiago. Nire ustez ikasgai gehiago euskaraz egin beharko liatekeela. Eta sustatu beharko zela unibertsitatean ere euskaraz ikasteko posibilitatea. Eta, borrokatu behar dugu hori lortzeko, uste dut. Eta Nafarro batek mugitu gabe gurean badugu besterik iragan astean geltokia saioa estrenatu genuen Hamaika Telebistan eta lehenbiziko atalean anitzen dagoen Jauregia Esnekiak gaztategia bisitatu zuen Aritz Gamboa aurkezleak gogora ekarri ezagun. Sasietara guztien gainetik. Guk Baztango Zaporeko parte gara, ez? Eta, Baztango bertze zenbait ekoizle bezala, ez? Adiz guk esneko behi esnak dugu, baina badaude ardietuztenak eta gasna egiten dutenak, edo badago sagarratuenak eta sagardo egiten duenak, edo matxagaduenak eta ardoa egiten duena, arroltziakin, estiekin, mermeladakin, eta, gehien bat hortan mugitzen gara, ez? Eta, hoi da, dena Baztango behar dugu, izan, benpin ongi datorkigu, gure artean elkartzeko eta pixke goiti zer nahi dugunin, hori gara pentsatzen ere bai, formakuntzako, eskaintzeko formakuntza edo eskoletara begira zeo zer, baina, oino proiektua da, oraindik ez dago ezer, eta, baina, benpin baten dakun aukera hori elkartzeko denon artean, eta gauz ezberdinek iteko, kanpora begire, ez. Zenbait huelta, ez, edo zenbait aldaketa jasotakoa, ez, hau da, hasieratean esne guztiak aikuri saltzen ginen, eta gero ja gu hasi ginean, hasi ginen alde batetik transformazio bidea hartu ginen, esnekiak egiteko, eta gero ja bertze pauso izan zen ja ekoizpena ekologikoranzko bidea hartu, ez. Zergatik ekologikoa, alde batetik, guk uste dugu,
errespeto gehiagoki lan egiten duzula lurrari, ez? Azkenean, ongarri kimikoak ez duzu erabiltzen al, eta gero ere baita ere, bezeroi, ez? Azken finean, beraiengatik jarraitzen dugu guk, ez? Orduan guk medikamentu edo behiei gutiago ematen badiogu, azkenean hori ere, gutiago izango da produktuetan, ez? Eta horrengatik ere zor ginen errespetoi edo bezeroi eta nola ez behiei. Sasietara guztien gainetik. Badire baldintza de xente, ez? Zenbait sasi edo idetzia erre, jendeak erabiltzen du pozoina, guk hori ez dugu erabiltzea, guk moztu egiten dugu, gero bertzalde behiak kanporatar dire. Gero medikamentuak edo erabiltzerako orduan, baduzu muga bat, 3 dire urtean behiko, gero aratxei gutienez 3 hilabetez esnea mamar duzu, eta esnea errautxean debekatu dago. Behitegin ondoko belaietan egiten dugu pastoreo rotazional bat, aldizketuz gaten gara egunero, behia mugitzen dugu tokiz. Gero, urruntxago daudenak, zeren hurbilekoak maten dako aukera behia goizean deitzi, atera. Eta txaldean berriz ere sartu hartugu. Horren hurbilekoak aprobetxatzen du hortarako, eta urrunen dauden belaiak antzuekin jateko. Behiak, konbentzionaletik ekologikora aldaketa ikaragarri izan zen, ez? Zen orai sasoiaren arabera jaten dute, hau da, sasoi ezberdinetan aldatzen diogu beraiei jaten dutena. Udaberri udaldera behiak kanpoan jaten du, eta neguan berriz, barnean baita daude, pentsu pixka bat, orai egun, 3 kilo, 4 kilo pentsu, gero belarri dorra. Neguriko zenean zein udale hor, lurrale ertzen data beti zaude hor, taupada bakoitzea lerketa. Horrease gehien bat Iruña herrien du, edo han bileraketa, eta guk hemen parte hartzen dugu herriko batzarretan, auzolanetan, edo baztaren mailan egiten diren gauzetan, edo kasunten mintzetu garen bezala baztango zaporetan, ez? Orduan, nik ere idutzen zai garrantzitsue printzpioi, azkenean norberak komunitatean bizi behar dugu eta parte hartzea garrantzitsua da, eta denen iritziek ere garrantzitsue direz, horrexegatik baztanen adibidez, garrantzia handia ez du bai auzolanak eta bai batzarrak, eta batzarretan da non eragitzen diren herrien emarreko gauz guztiak, ez? Jasangarritasun ekologikoa kuka argi eta garbi ginen, ez? Azken finean, hastion aipetu duten bezala, kompromisoi, ez? Lurrarekin, bezeroarekin, animaliekin, eta baztanekin ere bai, ez? Orduan, nik uste dut gure etxaldiak edo, printzpioi, garrantzitsutzat o garrantzitsunariko bat ikusten duela, ez? Abeltzaintza garrantzitsua da, olako inguruetan, ez? Batez landara eremuen dako, ez? Ez bakarrik, lanpostu edelako, baizik eta, gero ere sortzen ditu bertze lanpostu edetzuk, ez? Bertan edo zeharka ere, bai, ez? Makinaria konpontzen dutenak, edo albaitariak, edo, ez? Dendak, eta bar, ez? Eta horrek ez du erranai, hemengo jende gehienak hirietara joan behar duenik edo lanera, ez? Eta gero, sozialki ere aipetzen nuena. Azken finean gure lana hemen dago, eta hemen bali gu hemen biziko gara. Orduan herria mantendiko ditugu, eta herria mantentzen badugu, azkenean hori da, hizkuntzak ere mantentzeko aukera ematen digu, eskualkiak kasunten, eskolak, ohiturak, ez, kultura bat, orduan, nik uste dut, abeltzaintzak edo nekazaritzak, lehen sektoreak, hauniz duela eskaintzeko landa ere humoi, ez? Eta garrantzitsuena, janariak guk ekoizten dugu. Animatu ere gaztei, aukera edo bizi aukera bat izan daitekela ere bai, nekazaritza edo abeltzaintza.
Gaurkoan berriz itzordua dugu pantailen aurrean geltokia saioaren bigarren atala ikusteko begira jarraian zer dakarren aiz Ganboak gaurkoan. Gaurko geltokin Nafarroako olioaz hitz egingo dugu. Oliba, olio ekologikoaz eta gainera honek euskerarekin daukan loturaz. Horretarako, proiektu eder bat ezagutuko dugu erreportai baten bidez. Solaskideek ere hitz egingo digute gaiari lotuta eta gainera errezeta goxo bat dastatu ahal izango dugu. Ongi etorri ikusentzule, denon topalekua den geltoki honetara. Eta oraingoan kirol arlora salton, Sevillak kolore berezia duela kantatzen dute andaluziarrek. Futbolari dagokionez arrazoia emateko moduan egon daitezke euskal taldeak. Azken urteotan Espainiako kopako zein superkopako makina bat final jokatu da Kartujan eta haietako askotan euskal taldeak izan dira. Realak kopa altxatu zuen duela urte bi. Atletikek ez du horrenbeste zorte izan, kopako final bi jokatu ditu Kartujan eta biak galdu zituen. Hori bai denak ez dira oroitzapen txarrak izan, zurigorriek superkopa bat altxatu zuten Messiren Barcelona mendean hartuta estadio horretan. Kontuak kontu aurten ere euskal talde bat izango da maiatzaren 6ko kopako finalean eta gaur jakingo da Atletik eta Osasuna den saria lortuko duen taldea. Bai, baina telebistan ikusiko dut, ez dut txartelarik erosi, eta partidua telebistan ikusiko dut. Ez nahi futbolaria. Ez dut ikusiko, ez nahi zenez futbolzalea, ez dut ikusiko. Bai. Ez dut ustez. Ez da loko futbola gustatzen. Ez dakite dudamudatan abilela. Igual ikusteko moduan egongo nahi, zabelzelako nervioekin abilen, eta hori ikusita egin beharko dutana. Ez zait bate gustatzen futbola, sentitzen. Ez dut ikusiko, uste dut Sevillan jokatuko dutela, edo okernago. Daukat informazioa ere, así que ez dut uste ikusiko dudanik. Seguro ondo egingo dutela. Joango naiz zentralera. Hor badagoela pantaila handia, eta joango naiz ikustera lagunekin. Ni etxean, oraindik ez dakit, baina segurazki etxean. Bai, nire familiarekin, seme alabarekin eta emaztearekin, bai. Etxean, igual. Etxean. Telebistan nahiago dut. Askoz gehiok sufritzen dudalako estadioan. Nahiago dut behintzat horrela izatea bestela, nervioekin ez dago horrelakorik ibiltzeik. Nire Atleti ez dakit. Osasuna bai, ez dakit. Bakarrik lehenengo mailan bakarrik bera daka izen euskalduna. Osasuna. Hau Atleti betikoa eta, bueno. Osasuna igual bai. Izango nuke nahiago bai. Egia esan berdin zait, bat edo bestea. Sentitzen du, baina eske futbola ez da nire gaia. Ikusitakoarekin, nik uste Osasuna irabaziko duela. Baina, hor dago ni Osasuka naiz, baina partidua oso parekatua dago, Ni uste 1-0 edo 0-0, baina ez dakit, baina bai, 1-0, irabaziko dute, bai. 2-1, irabazi. Zer pentsatzen dut ze izango dan, ez dakit. Zer nahiago nukenik hori badakit, Osasunak irabaztea, noski, baina gero auskalo ikusi beharko da zer gertatuko dan. Ez dakit, ez dut, nik hortan ez dut ulertzen, Zemat irabazi, azkeneko minutuan utxeta bat irabazte maldi badu, primeran. Eta gainera penalti baten bidiz izan da, askoz gehiago. Atletin kontra, horrela. Nik uste du garaipena lortuko dugu, bai, segurazki. Utxeta bat, irabaziko dugu, bai. 3-1, ero. 0-1. Opa, Osasuna! ¡Aupa Osasuna! ¡Aupa Osasuna! Opa, Osasuna, vamos ahí! Bada partida burutu esperoan hemen txautzeko dugu aurko albisteia. Besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.